Arratsaldeon Miarritzetik museoetan ziren Joare Xaharrak urtu eta berriak egin, hori da artista batek egin duena berehala entzunen dugu. Gure mintzaira zertan den Euskal Herri osoan, hori molde sakonean aztertu du Eguzki Urteaga soziologoak. Baina lehenik hasteko urrats berriak pederastia eskandalurik handienean begira. Betahamgo eskandaluan 200 salaketa pasa, bortxaketa, sexueraso eta kolpengatik, lekukotasun andana, liburu bat eta Erik Pinatel ikasle ohiak moldatu duen film hau. C'est pas du tout une thérapie. Il se trouve que pendant le temps de l'écriture, du tournage et du montage, ez da terapia, bere lanbidea baizik, filma egitean distantzia hartu du gaiarekin, landetako gizonunek 2 film labur eta 4 dokumental egin ditu jadanik, denbora hartu behar izan du, duela 40 urte, Betarramen jasan zuena aipatzeko film batean. Les baffes, boum boum boum. J'ai pas été violé. Ouais. J'ai eu des mecs qui m'ont fait des caresses, senti des bites de fameux cheval derrière moi, enfin des trucs comme ça. Bortxaketarik, sarketarik ez, baina kolpeak pairatu zituen, ferekak, eskuekin, zakilekin ere bai, bertzalde filmegile honek ezin du burutik kendu, biktimak beti umilenak zirela. Ceux qui en prennent vraiment plein la tête, c'est ceux qui sont de conditions sociales petites, dont les parents ou les grands-mères se sont saignés. Notario baten semea denez babestua zen, hori ere bortizkeria handia da bere hitzetan. James Hadlek salaketa aurkeztu du izena duen filma, Paris inguruan aurkeztuko dute, film sozialen festivalean azaroan, Frantziako telebista publikoari ere proposatu diote. Filma Euskal Herrian Angelun ikusi ahal izan da, Colette Capdevielle Baionaldeko ezkerreko diputatuak antolatu duen eztabaida gaualdian, biktimak laguntzen segitzen dute helburu batekin, preskripziorik ez duten kasuak agertzea ustezko erasotzaileak zigortzeko. Euskarak, gure mintzairak, gora berak, egoera zoinden susen 7 lurraldeetan, hori da Eguzki Urteaga soziologia irakasleak aztertu nahi izan duena molde sakonean, Larmata argitaletxean plazaratu duen liburu berrian. Ezagutzak gora egiten du Euskal Autonomia Erkidegoan, egonkortzen da Nafarroan eta zertxoait bera egiten du Ipar Euskal Herrian. Hala eta guztiz ere, azken 30 urteko perspektiba hartzen badugu, ikusten dugu, ezagutza eta erabileraren arteko tartea handitzen doala 3 eremuetan. Eta hori ulertzeko badira 2 faktore nagusi, alde batetik euskara ezagutza maila eta ezagutza sentimentuak zertxobait behera egiten duela, alegia jende gehiagok euskaraz hitz egiten du edo badaki euskaraz hitz egiten, baina ezagutza maila nola ez den hain handia, bazken finean ez du hainbeste joera erabiltzeko, eta bigarrena da, norberaren inguruan diren euskal hiztunen kopurua ere gutxitzen ari dela proportzioan. Euskara sustatzen baita, baina denbora berean kanpoko herritar gehiago datorrelako ona, beraz gisa hortan zein aterabide euskara indartsuagoa, erabiliagoa izan dadin. Erronka nagusia da euskararen irakaskuntza eskaintza orokortzea lurralde osoan, hori gertatzen ari da Euskal Autonomia Erkidegoan, baina ikusten dugu Nafarroan bereziki hegoaldean eta zona mistoan eskaintza ez dela orokortua eta zer esanik ez Ipar Euskal Herriari dagokionez, eta horrekin batera murgiltze ereduaren estensioa eta generalizazioa funtsezko erronka da. Horrekin batera bada elementu gehigarri bat, eta da azken finean helduen formakuntzari loturikoa. Ipar Euskal Herrian gai hori bereziki garrantzitsua da, kontutan izanik Ipar Euskal Herriko biztanleria 1% hazten ari dela urtero, horrek nahi du 3.300 pertsona gehiago etortzen direla Ipar Euskal Herrira bizitzera, gehientsuenak adultoak dira, horrek nahi du hezkuntza sistematik ez direla pasako, eta horrek suposatzen du azken binean pertsona horiek euskalduntzeko ezinbestekoa dela helduentzako irakaskuntza orokortzea eta dirua ez dadin oztopo bat izan, hori esperimentatzen ari dira Hego Euskal Herrian eta nahiko emaitza onak lortzen ari direla maila horretan, baina ikusten ari gera Ipar Euskal Herrian atentzioa eta arreta bereziki ezarri dela aurren heziketan, baina helduen heziketa pixka bat alboratua izan dela.
Eguzki Urteagak 40 bat liburu agertu ditu eta ondokoak interes berezian piztuko du Kortrika eta Ipar Euskal Herria jogatuko baititu. Joaren abiatzea Baionako museotik Xiberuko bortuetara. Euskal Museoan eta Gordailuan zeuden zintzarri zaharrak hartu, urtu eta berriak egin dituzte Naderko Xaki artista donostiarraren museoa urtu proiektuaren kari. Baionako Euskal Museoan eta Gipuzkoako Gordailuan, ordea zen ondare material bat erabili, zintzarri berriak egin, zintzarri horiek hartzaileei eman, eta gero soinu horiek. Gipuzkoan egin nuen bezala grabatzeko, hortaz museora soinuak itzuliko ziren gero, ez? Beraz, desmaterializazio edo prozesu bat izango zen. Horrela esan da, museo bateko piezak urtzea, ez? Baina guk hor aukera ikusi genuen hain zuzen ere nola diputazioak dituen bildumen artean 228 uste direla zintzarriak, eta horietako asko dokumentatu gabe, 106 gogoratzen dut mihirik ere, mingainik ere ez zutela, egoeraldetik oso ondatuak, hau da, ondare baliorik ez zutenak. Orduan pentsatu genuen aukera ona izan zitekela ondare hoiei beste ondare mota bat edo bihurtzea. Azken finean proiektua horixe bera da, ez? Ondare berria sortzea ondare zaharretik. Proiektu zabalago baten segita da hau 2020an egindako Soineko paisaia obraren bertsio bat. Museoko 4 paretetatik harago ibiliko da, Xiberuko artzainek eskuratuko dituzte zintzarri hauek eta zaindari bilakatuko dira. Zaintzeko engaiamendua sinatu dute, kontratua. Horietako bat da Urdinarbeko Jan Michel. Ziarri fontaineuze, oberhoi naderek egilezan, zintzarri hoitaz, zen eta guen hartzain bizitzian, zintzarria hanitz importanta. Oraindik ezaki zein ardiri jarriko dion zintzarria, baina proiektu biziki interesgarria iruditzen zaio. Eta bera bezala beste 53 hartzainek hartuko dute parte. Zintzarri hori zaiko dut, ene ardi baten lepun ahalbezan laster. Ni egonez bizitatzen hartzain ugari eta Xiberoan zehar dauden olak bilatuz eta aurkitu zibili naiz, nik ez daki frantsesez eta hori hasieran izan nuen beldur bat, gai izango nintzen elkar komunikatzeko, ez? Baina nire harridurarako, euneko handi batean euskaraz gertatu dira, harreman horiek, ziberotarrez eta gipuzkoar batu gatzipeko honekin, baino elkar ulertu dugu. Zintzarri banaketa berriki eginda transhumantziaren bestan euskal kultur erakundearen laguntzarekin. Eraldaketa prozesua ez da erraza izan, teknika konplexuak erabili behar izan dituzte. Topatu genuen fabrikazio gehigarriaren teknologia, erabiltzen duela hautsa, metal hautsa, gero 3 dimentsiotako diseinu edo marrazkiak fabrikatzeko, materializatzeko. Eta hauts hori lortzen duzu atomizazio prozesu baten bitartez. Isilik zeuden objektuak biziberritzeko proiektua da hau, ondare bizi baten zinezko berme bilakatuz. Eta udan soinu horiek filmatu eta erakusketa bateratuko du artistak berriz ere museora itzuliz. Miarritzetik agurtuko zaituztegun, gogoratu astelen arte, kasetaz animazioak daudela Euskaldunen kostan, arratsaldeko 6etatik goizeko 1 bat arte, musikaz, eguzkiaz, eta bazter zoragarriez gozatzeko aukera izan ontsa, eta asteburuan.